Abuztuko langabeziaren datuak ez du ez ustean harrapatu jaurlaritza. Datu txarra da, naiz eta aurreko abuztuetakoak baino gobea izan. Okerrena da urteko azken hilabeteetan ere gora egiten duela normalean langabeziak. Iaz ezate baterako, sortzi mila langabe gehiago izan ziren irailan eta aurrean. Hala ere, jaurlaritzak ez ditu urtea amaierako prebizioak aldatuko. Urtearen amaieran bat koma bat e, askunde negatiboa eukiko dugu, eta enpleguari begira mantentzen dugu eh, langabeziaren tasa amairu koma izango dala. Datorren urterako aurre ere bere horretan utziko ditu Juan Maria Aburtok. Eguneko 0,5 aziko da ekonomia, gutxiegi lanpostuak sortzeko. Rekuperazio prozesu hori eh, izango da zaia, eh, ez du edukiko mm, behar den eraginik enplegua e, sortzeko, ze askunde ekonomikoak ez da izango nahikoa enplegua lortzeko. Eraikuntza izan daiteke joera aldaketaren adibideri garbiena. 0,6 zazpi jaitzi zen abuztuan sektore honetako enplegua, beste urte batzuetan baino gutxiago. Jaurlaritzak martxan jarri duen eraberritze planak, ama 2000 eta zazpireun lanpostu sortuko duela aurri ikusten dute. Baina ekimen publikoa ez da nahikoa lehen markatua suspertzeko. Gure enpresak internazionalizatu behar dugu eta gero e, politika argi bat euki behar dugu ez bakarrik sektor publikoetatik baizik eta sektor finanzieroetatik e, ba, dirua e, merkatuan ipintzeko kreditua e, garatzeko.